Zero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatzen egitera, aritu zuenian Jesus jaiotera, lasterka etorritan berri ematera, horra, gure Olentzero, pipa urtetan dela eserita dago, kapoiak ere baitu arautzatxuakin, bihar merendateko botiarduakin. Gure orain goiturak dira nahiko txarrak, erderari heltzeko joera azkarrak, jarri behar ditugu guztiok indarrak, mantentzeko euskara eta ohitura zaharrak. Horra, gure Olentzero, pipa urtetan dela eserita dago, kapoiak ere bai du arautzatxuakin, bihar merendateko botiarduakin. Eskuzabala izan darin Olentzaro, urtean zeharrona izan berrarago, guri dirua eman taurrela izango, dituzue zuentzat oparik gehiago. Horra, gure Olentzero, pipa urtetan dela eserita dago, kapoiak ere bai du arautzatxuakin, bihar merendateko botiarduakin. Egizue apari ere borobia, langostinoak eta txampaina botiak, baina ezan guztia zasormaradia, bihar pasako gera zanberaren bia. Horra, gure Olentzero, pipa urtetan dela eserita dago, kapoiak ere bai du arautzatxuakin, bihar merendateko botiarduakin. Bihar pasako gera zuek bertan egon, ez dadila ikusi ikatzikan ion, joan beharra dugu agur eta gabon, zorionak denoi eta urte berri on. Horra, gure Olentzero, pipa urtetan dela eserita dago, kapoiak ere bai du arautzatxuakin, bihar merendateko botiarduakin. Oso ondo. Zein da poltserua? Vale.